urten izin da lasterketa unietzako erronka txikitxo bat, zela 48 kilometroko lasterketa bada, aspaldin barik, gau ez eta, Euskal Herriko txapelketa, bueno, zoritxarra zorendik Euskadiko txapelketa da, egun ematen Euskal Herriko txapelketa izango da, eta hori, erronka zan, prestakuntza putxo bat izin da lasterketa askoekoa zaurten, eta hori, asteburu, kilometroa sartzen, eta bilur puntu batekin, gau ezalako, ordu asko zielako. Eta bueno, nahiko ondo pozik maitaz, maitaz oso pozik, eta bai gorputzek emun dauen erantzunaz. Eta hori, lasterketa bat, azken baten lasterketa die ultrak deitzen den lasterketa hauek buru zeiteko lasterketa die, ez ja hankekin, ze hankek laguntzen dabe, baina buru eda, ordu asko die, nik 12 ordute 40 minutu inabezan. Eta psikologikoki ba prestakuntza handia da fisikoki baino eta oso pozik bukatu bainun, bai Euskadiko txapelketa irabazien, kopako Euskadiko kopa be irabazienaben lasterketa hau amaitute eta oso ondo. Hemen diatozun duen gorronkak ba aiteko prest barrena. Esfortzu fisikoe bai egunerokotasunera eta aterbe politikara ikien bolako antzekotasun bat, izenlik bai, guk lasterketan urtetan du, batez be luzien lasterketetan buruz, pentsau barik ez, bukara bertan dagoela, pentsaute ba, asterio, pausuz pausun bidela gauzak, netara heltzeko, eta heltzeko injerraz eta emaitza honaz, eta bueno, ba, politika arloan ikustu dute antzekotasun ere pasten dela. Gure kasuen, ba, gure burruki urte askuen da, onion ez da amaitu, ez dakikun oso amaituko dan, eta maratu potolo bat. Eta politika kasuen, ba, hoxe, alde egintzen gara, egunerokotasunien begauzak eiten, lantzen, eta aliketan duen eiten, etorkizunei begire. Etzako Euskal Selezioazko horretzi ezan ba, privilegio bat, eta ero, bai, gauza handi bazan, eta zelan ez, ikurrini aldien erutie. Eta kasualidadez, lortu naben buf bat, buruen ipintzeko ikurrina hori, eta bueno, nire ere zerkizio da gaur egun, mendiko lasterketetan, bai Euskal Herrien, bai kanpora guesanien. Eta bueno, apur bat jakiteko, batez be mendik kanpo, gu zehu askotan joten gara eta ez, ba, espainiarrak eta espainiarrak, eta ba ez, burgala espainiarrak, eta bentsa jakin daiteen ikurriña hor dagoela, zer dan. Eta bueno, pausu komoten gabiz, azkenengo hauteskundetan ikusi da, eta nengoen ikusiko da, pausu txikitzu edie, baina, bueno, maratoi luze hau amaitzeko, ero behintzat, etorkiz bat ikusteko pausu egemongo di. Osa, karin bau botu motera, eta hoxe, berriro be, egingo dugu. Berriro, egingo dugu. Bozkatu Euskal Herria Bildu.